Goizeko ordu biak eta 14 minutu pronostikoak betez 22 eta 19 irabazi diete Lasok eta Martijak Larrazabal eta Zabaletari Luzaiden jokatutako Masters nagusiko bigarren jardunaldiko lehen norgehiagokan. Laso eta Martijarentzat gaurkoa izan da lehenengo norgehiagoka, Larrazabalek eta Zabaletak berriz joan den astean galdu egin zuten Otxandion Elordi eta Mari Ezkurrenaren aurka 22 eta 18. Horregatik partida garrantzitsua zen gaurkoa Larrazabal eta Zabaletarentzat, badakigu Mastersean 6 jardunaldi daudela, baina itzuli bakarrera jokatzen dira, beraz puntuak alik eta azkarren batzen astea funtsezkoa da, bestela azken zatian itotzeko aukera handiak egon ohi dira. Eta gaurko honetan, irunakora arte oso berdinduta joan da partida, eta mesedez utzi dazu hau egiten. Izan ere, Unai Lasok egin duen norgehiagokari, hori gutxiena da, hori egitea gutxienekoa da, txalo hauek gutxienekoak dira. Ze partida atera duen beste behin ere, Bizkarreta Gerendiaingo aurrelariak. Haze partida joango gara, partida hasieratik amaierara arte xeeki aztertzen, baina haze partida jokatu duen gaurkoan ere Unai Lasok. Julen Martijari meriturik kendu gabe. Irunakora arte aipatu dugu, berdinduta joan dela norgehiagoka, baina gero hor 6 eta 3 aurreratu dira, 6 eta 3 aurreratu dira Larrazabal eta Zabaleta, eta hor Martijak arazo handiak eduki ditu Larrazabali pilota kentzerako garaian, eta Murrioko aurrelariak bikain baliatu du. Hala ere Unai Lasok txokotik, Zabaletik, airez, botez, ze nolako lana egin duen beste behin ere. Ikeragarria izan da Lasok egin duen partida, haizea aurka zuela ere, nola aritu den ez du pilotarik ia galdu, eta benetan harrigarria izan da, harrigarria ere, Zabaletak hasieran erakutsi duena hala, eta Larrazabal ere ongi ikusi dugu, egoki aurrean, Lasok erasoara jotzen zuenean, hor, bai, Lasok erasoara jotzen zuenean defentsan ongi, sendo, erne, eta hori ere Larrazabali eman behar zaio ez, emeritu hori, horretan ere hobetzen ari delako urteak joan eta urteak etorri bestalde, beste gauza garrantzitsua 12 eta 8 aurreratu dira, eta inor gutxik espero zuen, nik esango nuke behintzat, inor gutxik espero zuela, Larrazabal eta Zabaletak alako deskalabroa edo, ez da egokia esatea, baina ez partidari eustea, baina Unai Laso kantxan dagoenean beste modu batera jokatzen da, partida ez da 22 arte amaitzen, eta naiz eta gehiago izan diren oroa Larrazabal eta Zabaleta bai kolpez eta bai jokoaren ekimenean ez, Julen Martija ere ikusi dugu hala ere, pilota aurretik hartzen zuenean asko gozatzen, ezker horman askotan sartzen, baina Zabaletak partida bikaina egin du, asko eman dio pilotari, Laso dezentetan ekidin du, baina ez dute alde nabarmenik hartzea lortu, eta gainera bekatu handi xamarra egin dute. Oker ez badimanago orain 2 urte txapelketan jarri zituztenean ere antzeko zerbait gertatu zitzaien Larrazabal eta Zabaletari, eta hori askotan une zehatzetan komunikazio falta izan zen, gaurkoan ere pare bat 3 tantotan gertatu zaie une erabakigarrietan, eta hori zuzendu behar duten gauza bada, bestela oso zaila izango dute 22 heltzea, eta ikusi dugu bai aurrekoan 18 gaur 19, baina 2 partidak galdu, eta hori ere buruan bueltaka aritu hori da, eta une oso kritikoan sartuta daude orain. Aldiz, Unai Lasok partidaren azken zatian, esan du hemen erakustaldia eman behar diat, eta sotamanoz nola luzatu duen, ezkerra irez ere amaitu dituen tantoak, eta beste gauza bat, partida edo analisiaren hasieran esatea aztu zaidana kantxa oso irristak hortzegoen, lehenengo norgehiagokan aztu zaigu aipatzea, baina
lau pilotariek lanak bazituzten kantxan egonkor mantentzeko, esango nuke lauretatik arazo gehien eduki dituen Iker Larrazabal izan dela, behar bada besteak baino gehiago irristatu delako, baina laurentzako baldintza berdinetan zegoen pilotalekua eta alde horretatik ezin du inorkea aitzakiarik bilatu. Eta horre 18 eta 16 ere aurreratu dira, baina berehala berdindu dute, hor aipatu duguna akats horren ondorioz, Larrazabal eta Zabaletanen komunikazio faltaren ondorioz, eta azkenerako 22 eta 19 amaitu da partida, eta Lasok egin duen partida apartekoa. Gaur egun soilik Jokin Altuna da, horrela partida bat aurrera atera dezakeen bakarra, ofizioz atera du, kolpez gutxiago den atzelari batekin, baina Lasok eta Martijak sekulako bikotea osatzen dute, sendoa, gainera Lasok abiadura sartzen du, beste ritmo bat ematen dio pilotari aurkariak askotan lekutik ateratzen ditu, Martija atzean egonkorra da, aurrean hartzen duenean ere pilota astintzen du, eta aurreko astean aipatu genuen, hauek bigarren postuan ikusten genituela, oraindik ere mantentzen dut iritzi hori, izan ere, Mari Ezkurrena beti dudan koska bat gainetik ikusten dut, gainontzeko atzelariekin alderatuta, baina Laso eta Martija benetan gaur bereziki, gaur Lasok eta Martijak bikote bikaina osatu dute, goiti beherakoa, eta behon deiela, haze partida atera duten aurrera luzaiden, gogorra, luzea, baina euren alder hori da, eta horren ondorioz lehen nabiziko puntua eskuratu dute ja lehenengo partidan. Beraz, hause esan beharrekoa, gogoratu Lasok eta Martijak 22, Larrazabalek eta Zabaletak 19 luzaiden.